Iritsi nintzenean goi mailako kirolan mundura, ikusi nun talde giroa, logikoa da bezala azkenean ez geha danak euskaldunak eta joera hori aldatu zala eta asko gaztelera erabiltzen genula. Hasten ginen igual euskeraz hitz egiten euskaldunen artean eta atzetik entzute genuen ahotsen bat. Ya estáis otra vez en euskera, que no nos enteramos de nada. Eta orduan gertatu zana zan, momentu horietan bakarrik aldatu beharrean hizkuntza gertatu zala, edozein pertsonakin egon da ere, talde barruan gaztelania erabiltzeko joera asko areagotu zala, ez? Naiz eta euskalduna bakarrik egon, eta bueno, azkenengo euskeraldian jarri nun erronka bezala eta nik uste lortzen ari naizela konturatzea momentu horiek zein dian euskaldunak bakarrik gaudenak eta momentu horietan euskarara bueltatzea, ez? Eta bueno, nik uste pixkanaka lortzen ari gehala eta indar gehiago ematen ari gehala euskarari talde barruan.